Eskerrik asko. Aitortu behar dizuet unkituta nahuela. Unkituta sentitzen naz Bermeon egoteagatik. Unkituta gaur gogoratzen dugun efemeridengatik. 1927ko martxoaren 5 Matzitzakoko batailan 85 urte. Gogoan ditugu Kantauriko uretan gure askatasunaren alde euren bizitza utzi zutenak. Gogoan ditugu fasismoaren aurka borrokatu ziren gudariak, baita gure lurraldea utzi berar izan zuten erbesteratuak ere. Gogoan ditugu jazarriak izan ziren guztiak, diktadura zapaldu eta hil zutenak. Unkituta nago oso. Duela egun batzuk pen handiz elkartu ginelako Albertori azken agurra emateko. Idurrek esan du alderdikide konprometitua eta konbentzitua bere bizitzaren azken minutu arte. Izugarrei unkituta sentitzen naz Eusko Alkartasunaren lehen ekitaldi politiko publikoa dalako, konpromisario guztion artean idazkari nagusi aukeratu nindu zuenetik. Unkituta nago jakin badakit lan asko dagoela egiteko alderdi honetan, herri honetan, izan ere ziur aski geure barne borroka egiten jarraituko dute gure gogoz kontra, baina badakit alderdi honekin eta zuzendaritza honekin duzuen konpromisua eztabaida ezina dela, eta horrek animatu, lagundu eta unkitu egiten gaitu. Batallas internas que por mucho que algunos y algunas lo intenten, no nos van a quitar las ganas de trabajar, porque tenemos muchos retos políticos importantes a corto y medio plazo. Y no nos podemos despistar ni un segundo. A nivel mundial vivimos una guerra, una intervención militar por parte de Rusia que ya está trayendo sin duda efectos devastadores sobre Ucrania, sobre Europa, sobre el mundo. Apostamos, como siempre hemos hecho desde Eusko Alkartasuna, por las vías pacíficas y diplomáticas para detener esta barbaridad. Ukrainiara armak bidali izana salatzen dugu. Izan ere, kontrakoa sinestarazi nahi badute ere, Ukrainiar herriak armada handi bat erraure egitera bultzatzen du, lubakietatik borrokatuz eta egurrezko sardezkekin gerrara joanez. Era berean, arma enpresa handien interesak salatzen ditugu. Zaugarrien kalteetan aberastea baino ez baitute helburu. Zentzurik gabeko gerra baten ondorioz dena atzean utzi duten milaka eta milaka errefusiatuengatik sufritzen dugu. Zentzurik gabeko gerra, interes politiko, ekonomiko eta geopolitikoei bakarrik erantzuten diena. Eta bazakeria honen aurrean berriro diot, diplomazia eta elkarrizketa. Eta goira hori alde batera utzi gabe, baina etzera itzuliz, epe laburreko hainbat erronka ere baditugu. Eusko Alkartasunaren aleginak, lanak eta ekarpen baliotsuak eskatuko dituztenak. En Nafarroa afrontamos la recta final de la legislatura, una legislatura marcada por la apuesta política y firme de Euskal Herria Bildu por apartar a la derecha del gobierno, una apuesta firme que consiste en mejorar las condiciones económicas y sociales de la ciudadanía de Nafarroa, en intentar buscar, porque así lo estamos haciendo, en construir la mejor sociedad que se pueda. Y tenemos poco más de un año por delante para profundizar y para mejorar en esa apuesta política. El trabajo de Eusko Alkartasuna en Nafarroa va a ser una prioridad para esta nueva Ejecutiva Nacional y el Consejo Nacional. Lo vamos a dar todo para que Eusko Alkartasuna aporte lo mejor de sí misma en la candidatura de H. Bildu. Urtebete eskaz geratzen zaigu Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako udal eta foru hauteskundetarako,
eta hauteskunde hitzordu berri hau bideratu nahi dugu. Ziur gaude, EH Bildu dela gobernurako aukera bakarra. Herri txikienetatik hiriburuetara. Legegintzaldiaren erdira iritsuko gara aurten Gasteizko Legebiltzarrean, eta oraindik lan handia egiteke. Gai handiak eta oso importanteak daude jorratzeko, hezkuntzaren legea bezala. Eusko Alkartasuna beti egon da hor, beti izan dugu ardurak hezkuntzan eta ahalik eta hezkuntza legerik onena izaten lagundu behar dugu, eta horretan ari gara lanean. Baina ez gaude bakarrik instituzioetan, kaleetan ere bagaude. Kaleak zapaltzen ditugu. Gure herrietako elkartekin gaude, beraien kesak, keskak, ardurak eta nahiak ezagutzeko eta erantzuteko. Aiaraldekoa izan da, ondo baino hobeto dakit, instituzioetan borrokatzeaz gain, kaleetan ere borroka eman behar dela. Nire bidezmen osoa, Tubacexeko langilei indarra eta kemena erakutsi dutelako boteretsuen aurka. Zoritzarrez, Tubacex bezalako adibide ugari ditugu, Euskal Herrian EAJ-PSE gobernuek bultzatzen dituzten industria politikengandik. Euskal Herriko kale guztietan gaude eta jarraituko dugu, pertsona guztien eskubideen alde borrokatzeko. Pentsio duinen alde. Lan baldintzak hobetzearen alde, zerbitzu publiko onenak lortzearen alde. Y estaremos, como no también, dentro de 2 días, en las calles de este país, para luchar por los derechos de todas las mujeres, para seguir rompiendo techos de cristal, para acabar con la opresión de un sistema heteropatriarcal y para construir una sociedad más justa también desde la sororidad. Estos son algunos de los retos importantes que tenemos por delante. Tenemos que lograr este país que construya su futuro desde la justicia social, la solidaridad y la libertad. Un país que facilite a los y las jóvenes a construirse su proyecto de vida. Un país que cuide a su gente, que sea moderno, que avance, que piense en el futuro, pero que cuide y respete también su entorno y su tierra. Azkenik, ezin ahaztu, alderdi independentista bat garela, ez gara eskutatzen oso harro gaude gainera Euskal Herriaren askapen nazionala eta soziala defendatzeaz. Baina hartz gaude ikusten dugunean abertzaletzat bere burua duen alderdi batek, EAJak, eskufrenoa jarrita duela herri honetan prozesu subiranistarik egon ez dadin. Beraz, erronka asko, lagunok, bangu asko emateko, eraikitzeko eta hobetzeko. Eta guztia lortzeko lan. Ez dago besterik, eta ez dakigu beste gauzarik egiten. Beraz, ez gaituztela despistatzen, ez gaitzatela utzi-etzi, porque mientras unos y unas patalean y ponen palos en las ruedas, gu gurera. Gora Euskal Herria askatuta, gora Eusko Alkartasuna.